Ni naiz borrokaren erdia. Xarururo, xarururo. Kokata mogesa, euskadun badesa. Eskolegiko aur kantu xapelketaren finala Bilbon iraganda. Zazpi probintzietatik etorritako aurtsoak eta gaztetxoak ordezkatuak ziren. Lehenago, finalerdiak provintzia bakotxean iragandira, bakarka, binaka eta taldeak. Provintzia bakotxean, lau kantu xelkatuak dira, finalerako. Horien artean, Matilde Riza, 15 urte, berli gitarra, Bilbora joiteko txartela ardietsi du, Baxe Nafarroaren izenean. Nigarren nisuk zera, ire aman dagonera, nigarren nisuk zera. Tipitik maitenien kantu zartzea, eta gio erriko bestetan, eta loriatzen nintzen entzutia errikoak eta orjoaz. Hala gio kolegioan sartuta jazzin kolez ekitaldietan parte hartzen nuen, eta gio bultzatu ninduten aur kantu xapelketan. Nigarren urtzerateta, barkamendu eskerra. Aurten Einaute Txamendiren kantu bat hautatu du. Ikusi nien Einaute Txamendi kantu xapelketa eta gero. Eta jantzatan animaleko horre bat zela bera indako bere kantia hautatu. Duela 20 urte indako kantu bat 15 urteko gazte batek hartuko zila. Baionatik Maulera, Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Sibereko finalerdian antolaketa Euskal Irratiak sarearen esku ziren. Eskual kantua bizia da hemen iparraldean, guk hartu dugu hori, zenta Euskal Irratietan ere kantuaren sustatzea baita gure helburuetaik bat. Eta gero diferentziak Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Siberuan artean badira bai. Siberuan behar bada salua urten, baina gehiago tradizionia edo pastoraletako kantuak eta hartzen dituzte eta kapela emaitean. Kostaldean edo Lapurdin gehiago musika edo kantu eskoletatik atera diren kantariak dira, aurten kantu xapelketan, eta hemen Baxe Nafarroan plazera dute. Bizkaia maite, zezean ikusi zituta, soineko suriz jantzia. Ane eta Audrey Uruñarrak binaka kantatzen dute. Tximitsama gaztekuruko kantariak dira. Hauek ere, Bilbora joeteko txartela daukate. Nire aitona otxoto baten zuzendaria zen eta kantatzen zuen, eta nire izeba eta amak hainitz kantatzen dute, eta horrela, etorrita. Horre oso txintxoa da, eta ni ondo mondatzen ez berekin, orduan ongi pasatzen da. C'est pas quelque chose de facile, surtout au départ, quand on s'entraîne pas, quand on démarre, c'est très difficile parce qu'on a tendance à aller sur la voie de l'autre. Mais avec l'habitude, tout va mieux après. Finala Bilboko hiri erdian BBK Xalan iraganda. Xapelketa nagusia, 2 sailetan antolatua da. Haurtxoak, 6 eta 11 urte artean, gaztetxoak, 11 eta 15 urte artean. Eskolegi osoko xapelketa 2 urtetarik iragaiten da. Maite Idirin kantaria, epai maiko kidea da, hastapenetik.
garai batean hori beharra gehiago zen, kantu zarrak eta hola, jendeak ez zituen ezagutzen kantu zarroiek, kantu horiek libruetan eta daudenak eta hola idatziak eta hola, jendeak ez zituen ezagutzen eta guk kantariak batzuk ezagutzen ginituen holako kantuik. Eta orain ikusi duzuen bezala kantu berriak, ez denak hiek eginak, ez beste norbaitzuk eginak, baina kantu berriak, kantu zaharrak gutxi egon dira. Dantzategia, kantu zilagia, gauan Aurretan, kantoria iparaldeko ustabiziki hona izan da bakarka lehen saria nahi abuzuten zat. Binaka lehen saria, Xibiotar, Urrutia izpak, Piskat beldur nuen, hala. Eta hainitz jende bada, hala. lehen saria ere amikuseko ikastorako eskualiria taldearen zat. Airea maitatu dute, maite zuten, doinua. Hitzak ere berak egin dituzte eta lantu ditugu. Eta, denak gustuko zuten iduriz, eta ez da haineke izan ez. zure kantaren Gaztetan, Urruñako Odre eta Anek bigarren saria lortu dute. On n'a pas fait d'erreur, on est content de nous et voilà. Un deuxième prix, c'est bien quand même. Bikaina da, soinua bikaina da, eta plazer bat da hola entzutea, eta jendeak zutxalotzea hain ongi. Bakaladietan, Maikinek, hirugarren saria Basen Nafarrorat ekartzen du. Nik maite dut kantia eta segituko beti. Hola, kantaldia eta iten. Maikin, Ane, Odre eta beste kantariak, lekuko paregabeak, euskal kantua zinez bizirik dagoela frogatzeko. Biharko artistak dudarik gabe.